Kaixo, DJ Makala naiz, disko jartzaile eta musikagilea. Zuzeneko DJaz aparte, baita ere irratiko disko jartzaile eta esataria naiz. 2005 urtetik onera, igandero Gaztea irratian Boom Shakalaka musika irratzaioa gidatzen dut. Era berean, Euskadi irratia eta Radio Euskadiko hainbat irratzaioetan sarri kolaboratzen dut. Gaurkoan, podcast ikastaroa burutuko dugu. Laburrean, modu erraz eta intuitibo batean ikusiko dugu nola egin daiteken podcast bat. Baina lehenik jakin beharko dugu zer da podcast bat. Argi dugu irratiarekin lotura duen zerbait dela. Oinarrian podcastak irratsaioak bezala dira eta alderantziz. Irratsaioak normalean behin bakarrik emititzen dira. Irrati emisora edo kate ezberdinetan. Izan ere, pasadan mendeko azken urteetan, interneta gure bizitzan sartu zenetik, irratsaio hauek sarean zehar eskuragarri daude. Beraz, zan genezake podcast hauek momentu finko horretan sortu zirela. Internetaren esker, podcast hauek noiz nahi entzun daitezke. Behin irudikatu dugula zer den podcast bat, hurrengo pausoa izango da jakitea zein ezaugarri diren beharrezkoak podcast bat burutzeko. Bat, podcastari izena ipini. 2. Podcastaren deskribapen labur bat azaldu. 3. Podcastak segaia jorratuko duen aukeratu. Kirola, politika, kultura, youtuberrak. 4. Podcastak ze formatu edukiko duen. Dokumentala, elkarrizketak, monologoak, musika aurkezpena. 5. Podcastaren argitalpen aldiaren maiztasuna. Atalak, denboraldiak. 6. Podcasta grabatzeko behar diren tresnak. Mikrofonoak, aurikularrak, ordenagailua, audiotarjeta, softwarea eta bar. 7. Podcastaren azala, alegia identifikatuko duen irudi grafikoa. 8. Podcasta argitaratu eta arpidetu ohiko podcast atarietan. Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, e-books eta bar. 9. Podcasta promozionatu zure publiko potentziala aurkitzeko. Eta 10. Podcasta partekatu zure webgune edo sare sozialetan. Feedbackak jasotzeko, interakzioak sortzeko, audientziak jakiteko. 10 ezaugarri hauek jakin eta gero, oazen podcast bat egitera. Nire kasuan, nire gai nagusia musika denez, musika podcast bat landuko dugu. Lehenik, gure podcast berria izendatuko dugu. Nire kasuan, adibide gisa, erabaki dut Musikaz Blai izena ipintzea. Bigarrena, naiz eta musika podcast bat izan, abestiaren aurkezpenak egiteko eta bar, lokuzioa egingo dugu. Beraz, ahotsak grabatu aurretik, ezinbestekoa izango da gidoi egoki bat idaztea. Hirugarrena, behin gidoia prest dugula, saioan erabiliko ditugun abesti sortarekin, kantu zerrenda edo playlist bat osatuko dugu. Laugarrena, audio software egoki bat erabiliz, hurrengo pausoa proiektu berri bat irekitzea izango da. Bertan, lehenik ahots grabaketak burutuko ditugu. Era berean, hautatutako abestiak proiektura inportatu. Jarraian, egin behar diren edizioak egin, eta azkenik lanaren emaitza definitiboa dugunean, behin betiko audio artxibo batean gorde. Beranduago argitaratzeko interneten edota partekatzeko sare sozialetan. Jarraian ikusiko ditugun bideo tutorial hauetan, bisualki lan prozesu hau hobeto irudikatuko dugu. Lehen aplikazioa Audacity izena du. Informatika musikala lantzeko ordenagailuko programa hau doakoa da. Eta software librearen bitartez garatua dago. Funtzean, audioa grabatzeko eta editatzeko sortua dago. Eta bigarren aplikazioa Anchor edo Anchor izena du. Honako hau ordenagailuan landuz aparte, smartphone edo tableten bitartez, posible izango dugu podcast arrunt bat egitea. Guazen ikustera!